Mobilizazioak egiten ari dira Maderas de Llodio lantegian, hiru langile kaleratu dituztelako. Enpresak esan du disiplinaren motiboagatik bota dituztela eta hori ez da egia. Enpresa berria erosi zuen Maderas de Llodio, Garnika, eta konpromisoa zen hori, mantentzea lanpostu guztiak. Bilerak izan genuen, orain dela bi aste, eta bai enpresak esan zuen eskaera jetxi zituztela, eta bueno, eskatu ziguten hori lau ostiral gelditzea, ea sartzen zirela eskara gehiago. Hori egin genuen, enpresak esan zuen hori egin ez gero ez zituztela botako langilei, eta ez da izan holan. Gure asmoa da momentuz astelenero elkartzea protesta moduan, eta ea konpontzen den situazioa.